Dena argi ez da mutilak, zuk kotxean geldituko zara alarma kentzen eta gu biok barrura sartuko gara altxorraren bila. Bai, dena argi. Bueno, mutilok, badakizuenez, meskita erekin islamiar oso garrantzitsua da, Kordobako garrantzitsuena eta baita ere arkitektura andaluzi osoarena alambrarekin batera. Bere historian, omeia estiloaren evoluzio osoa laburtzen da. Eraikitzen hasi zen 1786 urtean eta 1918an... Ez. Esango nire urte bat lehenengo zela. Ba, ez du importa. Meskita izatetik katedrala izatera pasatu zen. Eta meskita honen berezitasun bat da kibla pareta eraikitzean ez zuten mekarantz orientatu. 51 gradu hegoalderantzago orientatu zuten. Katedralaren altxorra Santa Teresa kapilan aurkituko dugu. Orduan badakigu. Bai, dena argi. Adi, 2 minutu alarma kentzeko. Bai, dena kontrolpean. Aurrera mutilak, denbora gutxi daukagu eta. Eskua gora, maltzurrak, atxilotutak zaudete. Gabon Jan Andreak. Harrigarria bart gauean gertaturikoa Kordobako meskita famatuan. 17. mendeko Santa Teresaren kapilan zegoen altxorra lapurtzen saiatu dira 2 lapur. Naiz eta lortu ez izan, han dauden koroa, diru eta kopoien segurtasuna areagotu dute gertakari honi esker. Altxorra hau ez da oso famatua, baina meskita katedral bihurtzean Diego de Mardones apezpikuak eman zituen. 2 lapur espetxeratu dituzte jada, baina 3. iasan jarraitzen du. Miren Usan Dizaga, Martuteneko espetxetik zuzenean aurrera. Gabon ikusleok, oraintxe bertan espetxeratuko dituzte atxilotu biak 3. desagertuta jarraitzen duen bitartean. Informazio iturri batzuen iritziz, aeroportuko hegazkin batean egin du ihes. Albiste honen bortiztasunagatik, hainbat pertsona pilatu dira espetxeko atean. Kanpora, lapurra! Lapurra! Claudio, pentsatzen egon naiz, eta zergatik egon behar gara kartzelan? Zergatik gu eta ez alkatea ibiez? Norena da meskitako altxorra? Gure ez bada norena da? Alkatearena edo norena izango da? Egia esan ez dakit. Ni altxor hori ez dakit benetakoa den. Agian kokolo batek asmatutako ideia perfektu bat da. Egia esan da, 4 paretagun artean zoratzen hasia naiz. Bai, nik uste be bai. Ez dakit nola bukatuko dugun. Nor daki. Limpiaba el agua del río como la estrella de la mañana. Limpiaba el cariño mío, el manantial de tu fuente clara. Como el agua, ay, como el agua, como el agua, como el agua clara.